Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon, zer moduz? Asteazkena da gaur, astearen erdira ailegatu gara. Otsailaren 21 ere da gaur eta elkarrizketa bat izango dugu. Julen Linazosoro etorriko da, ez da bere lehendabiziko aldia hemen, teknologia berrietan aditua da eta gaur internet eta gurasoen behaketa edota kontrolari buruz hitz egingo digu. Gero ikusiko dugu. Aurretik betiko edukiak izango ditugu eta gero amaieran aste honetan ere PAN 2018 kontzertu zikloa jarraitu egin du eta han egon ginen. Gero kontzertu horretaz disfrutatzeko aukera ere izango duzue zuek. Has gaitezen lehendabiziz, beti bezala egiten dugun moduan, efemerideekin. Gaurko lehenengo efemeridea 1613 urtean gertatu zen Errusian. Parlamentuak Miguel Lehenengoa Errusiakoa txar izendatu zuen, Romanov dinastia famatuari hasiera emanez. Mende batzuk geroago, 1858 urtean, Karl Marx eta Friedrich Engels intelektualen alderdi komunistaren manifestua argitaratu zen. Komunismo ideologiaren oinarriak finkatzen zituen orain egunero bezala, goazen gaurko titular nagusiekin Aitziber Iturriaren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, hauexek dira gaurko egunak zizkigun lerroburuan. Politika kontuekin hasiko dugu asteazken honetako albistegia. Laura Perez kanporatu dute alderditik alduguko berme batzordearen arabera alderdiaren kode etikoa, estatutuak eta barne araudiak larriki urratu ditu parlamentariak. Carlos Couso beraldetik aurreratu du ez dutela Perez legebiltzar taldetik botako. Eta alduguren krisia gora bera laukoa kontakinen lege proiektuan lortutako adostasuna nabarmendu du. Guztira, 13 zuzenketa aurkeztu dituzte. Soldata berdintasunaren nazioarteko eguna gaur, Nafarroako soldata arrakala estatutu handiena dela salatu dute. Nafarroan emakumeek gizonen baino 8.194 gutxiago irabazten dute. Eta Iruñako udalaren energia operadorea 2019ko prest egoneta sozietateak elektrizitate berriztagarrizko dituko ditu eraikin publikoak kalekuak argiteria eta pobrezia energetiko egoera duten fakina. Eta albistekik apuntzizko asteazken honek, ostira honetan aurkeztuko da Nafarroako klima aldaketara egokitzeko Life Adapta proiektu europea. Eta polemikaren ostean bertan utzi dute nazioartean lasterketa bakearen adiskidetasunaren eta bizikidetzaren aldeko bazela esan dute antolatzaileek. 10 gizon atxilotu dituzte Nafarroan emakumeen aurkako indarkeria leporatuta. Urtea hasi zenetik 52 dira emakumeen aurkako indarkeriagatik atxilotutako gizonak. Eta herri gora ekimenaren usteberria kanpaina martxorako prest izanera. Eta gaur asteazkena abiatuko da irrizikloa Joseba Usabiaga eta Iñaki Santosen Bia Nazionalarekin. Arratsaldeko 8etan Nafarroako antzerki-eskolan. Goazen gaurko egunkarietako azalekin eta Diario de Navarra egunkariarekin hasiko gara. Goikaldean lerroburu nagusian ahal dugu alderditik kanporatuta izan den arren Laura Perezek ez du aulki parlamentarioa utzi nahi. Azaleko argazkian Ultzama ibaia ikusi daiteke bete-betea. Azpian izenburu hau dago. Ibaiak goraino euria dela eta. Diario de Noticias egunkariko azalarekin barkatu jarraituko dugu. Letra lodiz nabarmenduta lerroburu nagusi hau irakurri daiteke. Ahal dugu alderdiak Perezen kontra egiten du eta Couso, Velasco eta Carrillo berreskuratzen saiatzen da. Azaleko irudian Ultzama ibaia ageri da, urez gainezka. Titularra hurrengoa da. Ur goraldia Iruñ herriko eta Sakanako ibaietan. Gara egunkarian hurrengoa dugu. Lerroburu nagusian, Auzitegi Gorenak Mario Fernandezen zigorra larriagotu egin du. Azaleko argazkian egunkariaren itxieraren 15 urteurrena dela eta
atzo Andoinen egindako omenaldia erakusten da. Eskuinean izenburu hau ageri da. Duela 15 urte erakutsitako kemena omendu dute Martin Ugalden. Jarraitu ezagun hedabide euskaldunekin eta hau da Berria egunkarian daukaguna. Azaleko argazkian atzo Andoinen egindako omenaldiari egiten zaio erreferentzia eta izenburua honako hau da. Oroimena geroari begiratzeko. Egunkariaren itxieraren 15. urteurrena dela eta. Behekaldean beste berri hauek ditugu. Lehendabizikoan, Suitzan geratuko da Ana Gabriel auzitegi gorenera ez joatea erabakita. Horren ondoan, Ahal Duguren Berme batzordeak alderditik egotzi du Laura Perez. Eskuinerago, unibertsitaterako baliabide gehiago galdegin ditu elkargoak. Horren azpian, kooperatibetako kideen ardura ekonomikoak argitu nahi ditu legeak. Eta bizigiro atalean, plazan gaztelu bat Gazteluko plazan. Euskal Herria Irratiko webgunea ikusi amaituko dugu. Goian ezkerrean analisi bat egiten da eta izenburu hau jarri dute. Pai programek auspotu dute G ereduaren gorakada, A ereduaren kaltean. Eskuinean, errespetuz jolasten gara kartelak debekua gaindituko du. Beherago ezkerrean, Eduardo Santosen hitzak. Ez da barne gatazka bat, Podemosen eta 4 parlamentarien arteko eztabaida da. Eta azkenik, errealitateak kontatzeko manerak, Udako Euskal Unibertsitatearen ikastaroa larunbatean hasiko da. Egin dezagun aurrera aste honetako agendarekin. Gaur eta otsailaren 28 arte, Iruñeako 20 taberna ezberdin ardoa eta hanburgesen ibilbidearen parte izango dira. Ardo txuria eta hanburgesa bereziak dastatzeko aukera paregabea. Gaur arratsaldeko 7etan Kondestable Jauregian mahai ingurua euskeraz. Erreformari ez trantsizioa Euskal Herrian izenburuarekin sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 8etan Nafarroako Antzerki Eskolan irri zikloaren barne ni alazu barkatu obra eskainiko da. Sarrerak 3 euro balio du. Bihar arratsaldeko 7:30etan 3 Errege hotelean Jazz and Music Experience zikloa jarraitu egingo du. Bihar Baldi Blues, Blues and Rock musikaz disfrutatzeko aukera izango da. Doakoa. Ordu berean bihar Iturramako Zibiboxean antzerki bat. Todas eran mis tías izenburuarekin sarrerak 6 euro balio du. A todas las tías de la ciudad llevaba mi madre sus calaveras de azúcar para el Día de Muertos. Ostiralean arratsaldeko 7etan Burlatako Kulturetxean ekitaldi gastronomikoa. Gazta dastaketa. Sarrerak 5 euro balio du. Ostiralean arratsaldeko 8etan Zentral Cafe Antzokian kontzertua eta ikuskizuna. Queen musika taldeari omenaldi. Zerua oso lainotsu edo estalita egongo da. Arratsaldean hodeiak gutxitu egingo dira bereziki Nafarroan. Goizean prezipitazio txikia egingo du, arratsaldean atertzera egingo du. Elurkota 900.000 metrora egongo da eta jeisten joango da arratsaldean 500-600 metrora kokatu arte. Ipar ekialdeko haize ahul bizia ibiliko da bolada gogorrekin. Temperatura gutxi edo nahikoa jaitsiko da. Azken ordutan zenbait tokitan izotz txikia egingo du. Ostegunean zeruan nahiko lainotsu egongo da. Tarteka oso lainotsu, ipar ekialdeko haize ahula ibiliko da tarte biziekin eta bolada gogorren batekin. Temperatura minimoak gutxi jaitsiko dira eta maksimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira.
izoz txiki egingo du zenbait tokitan handia. Iruñerriko berriekin jarraitu behar dugu, ea zen olako berriak ditugun Etxaurin. Otsailaren 24ean arratsaldeko 6etan, Etxauriko udalean 2018ko jaietaz hitz egiteko bilera egingo da eta udaletik bertan parte hartzeko goinbidapena luzatu egin dute. Martxoaren 8 agertu dago emakumearen nazioarteko eguna eta hori dela eta Etxaurin Beloved liburua irakurtzeko proposamena egin da. Martxoaren 12an arratsaldeko 7:30 herriko udaleko Primitibo Navaskues aretoan liburuaren inguruko solasaldia egingo da eta parte hartzeko goinbidapena luzatu egin dute. Etxauriko David Jauregik polizia foralaren esker ona irabazi du Iruñerriko industria nabe ezberdinetan lapurketak egiten zituen talde antolatuaren atxiloketan egindako lanagatik. Galarko zendean beste albiste hauek ditugu. Otsailetik apirilera bitarte Galarko zendean egingo diren kultura, kirola eta euskarazko ekintzak ikusgai daude dagoeneko udalaren webgunean. Helduentzako eta horrendako pintura ikastaroa, antzerki kurtsoa, irakurketa kluba eta abarrekoak izango dira. Martxoaren 18an Belaguarako txangoa egingo da eta izena emateko epea otsailaren 25ean bukatuko da. Informazio guztia Galarko zendearen udalaren webgunean. Eguesibarrekin jarraituko dugu. Otsailaren 28an arratsaldeko 5etan Joaquin Lizarraga ikastetxe publikoko erabilera anitzeko gelan Euskaraldia proiektuaren 2018ko ekimenaren aurkezpena egingo da. Itzlaria Larraitz Amadoz izango da. Egun berean otsailaren 28an asteazkenarekin arratsaldeko 6etan Fazen berdintasunerako bidean gizonok zer izenburua duen hitzaldi irekia eskainiko da. Horren harira martxoaren 8ko emakumezkoen nazioarteko eguna dela eta Eguesibarko udalak Nafarroako beste 18 toki entitaterekin batera sentsibilizazio kanpaina bat abian jarri du. Aurten golema, denbora bizitza baldin bada, egunero zenbat bizi zara? Ekintzen egitaragua kontsultatzeko udalaren webgunera jo. Iruña hirian beste berri hauek ditugu. 2019ko urtarriletik aurrera Iruñeko energia operadoreak energia berriztagarriz hornituko ditu eraikin publikoak, hiriko argiak eta energia txirotasuneko egoeran dauden familiak. Udalak Iruñeko erraldoien elkarte kulturalaren kontratua luzatu du. 2018an konpartsak 13 irteeraldi egiteko. Ostiralean arratsaldeko 6etan Iruñako udalak harrera instituzionala egingo dio Operación Triunfo telesaileko irabazle iruindarrari, Amaia Romero. Aste honetan Nafarroako ospitalgunean Crohn gaixotasuna diagnostikatzeko teknika berria erakusten duen bideoa aurkeztu da. Biltegi arduraduna behar da bediainen interesatu bidali kurrikulunak ofertaz bat abildua navarra.es helbidera. Denda saltzailea behar da Iruñan lanaldi osorako goizez eta arratsaldez, astelehenetik ostiralera eta larunbata goizetan interesatu bidali kurrikulunak info abildua tutiendaenergetika.es helbidera. Ekoizpen lantegi batek mantenimendu ofiziala behar du Iruñan.
Txandakaritzeko lanean beharrezkoa da gutxienez 5 urteko esperientzia. Kurrikuluna bidali selekzion pamplona abildua eulen.com elbidera. Erreferentzia eginez, ofizial mantenimiento. Elektrizitate mekanika makinarien mantenimendurako langilea behar da Eskirozen lanaldi osorako. Goizeko 8 ordu batetara eta arratsaldez 3-etatik 6-tara. Kurrikuluna bidali ofertas2 abildua navarra.es elbidera. Derrigorrezko bigarren hezkuntzako musika irakaslea behar da Iruñan. Kurrikuluna bidali info abildua jesuitinaspamplona.org elbidera. Autoei zirrikak aldatzeko langilea behar da Iruñan, astean 24 ordu asteartetik igandera. Kurrikuluna bidali jokeloberena abildua gmail.com elbidera. Mantenimendu lanerako langilea behar da Iruñan, lanaldi osorako goizez eta arratsaldez Txandaka. Kurrikulunak bidali Iker Sánchez abildua elkorteingles.es elbidera. Bistako apainketarako igelzeroa behar da Iruñan, kurrikuluna bidali infoadmon.mrs abildua gmail.com elbidera. Metalurgiako ingieneri teknikoa behar da Iruñan, material erosketa arduratzeko praktiketako kontratuarekin lan ordutegia goizeko 8 ordu batetara. Soldata hilabetean 700 euro, kurrikuluna bidali fundación.gestionempleo abildua unabarra.es elbidera. Ostatu jatetxe zerbitzaria behar da Zuaztin, 20 ordu astean uztaila bitarte astelenetik igandera, astean 2 egun libre. Eskaintzaren inguruko informazioa webikoitza autogrilempleo.es elbidean. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com elbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Don Esteve.